Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan, Malerrekara Doneztebera etorri ga, Bisonte taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer duen kontatzeko, guazen! Ni uz naiz, taldin boletuz, eta gitarra jotzen dut. Ni Ramontxo naiz, alias Lagartijo, eta bateria jotzen saiatzen naiz. Ni Grumo naiz eta Mugre deitzen didate, eta ahotsa naiz. Ahots bat. Gaurko soinu eta doinu saioan, Doneztebera etorri ga Bisonte taldeko kidek izautzeko. 2008an hasi zen elkartzen seikote hau, eta hardcore musikan barrenen rural hardcorea jorratzen du. Noiz sortu zen Bisonte taldea? Bisonte sortu zen pandemiakin. 2008an zen. 2008, bai. Maiatzan edo... Bai, orduan. Eta, ja hasi ginen WhatsAppa bialtzen, eta gauza, emartu zerbait ere dena itxia ziok, ezin ditu nora joan, eta, venga, entsaioto gira. Eta holaxia ziren. Eta zen izan zen helburue taldea sortzeko garaien? Hori Ramazala zen pandemian garaian sortu zen eta azken nintzen etzegon tabernarikan eta etzegon deus egite horian, gelditzen gara, ateri soinu pila bat eta zerbez hartzuk edan eta egon. Eta azken asteburuak hor pasatzen egiten lokalin, hortan, Bisontekin, soinu amaten. Eta izena, nondik heldu da Bisonte izena? Izena, hori ez dakit seguro, baina, bai... Ez banago, soaztu zen behartzela animalia handi bat edo hola apizona hora bat. Basapia. Bai, eta haintzen bertzatzen bertze izen bat baloratu zen nabari garaien, baina ez horretzen ongi. Eta, Bisonte azkenin gustatu zen entzigun. Eta gero bazun joku hori... Hori da, egin genuen joku hori jarri lehenengo bi zenbaki modun, eta bukarako T bakarra T mayuskula da zala, por la tonteria, deusen gatik, ganean. Pandemia gatik. Eta entsaiatzeko nola moratzen, zenbat taldekidea zatea, barkatu? Taldekideak 6 gara, 2 abeslari, baxi-jolea, gitarra, bateria, eta, 2 gitarra eta bateria, hoxe. Eta beti izaten zate 6ek edo baduzu talde beste formatoa? Batxo hainbat formata, hirukoa, laukoa, boskoa, baina 6ak inoiz. Eske gaude, hori, Donezteben bizi gara 3, beste bat bizi da, boletuz bizi da Irunen, beste bat Madrilen eta bestea Tolosan. Osea, elkartzeko ere, gaizki, baina, ez dela hori, dela elkartzen gainikan ongi pasatu eta listo. Hori da, normalin 4-5 egoten gara. Madridekoa, hori behinen saiatu dugu, gurekin. Eta ensaiatzeko, hemen Donezteben biltzen zatea beti, hau izan du da beti zuen ensaio lokala? Bai, lehenago bertze lokal batin ensaiatzen genuen, Ramontxo sartu zen duela ez dakit urte bat edo 2 urte edo taldin, lehenago Luis Mizegun baterian eta bere etxeko Donezteko lokal mitikoan ensaiatzen genuen. Eta, gero aldatu genuen baterista eta orain hemen. Baina, beti Donezteben eta horixe. Zein esango zinuke dela Bisonten filosofia? Bai ensaiatzeko, kanpo joateko, konposatzeko, nahi zuena? Filosofia, Grumo. Filosofia, gehien bat,
naturalak izatea, gure WhatsAppeko taldia, egunero izaten dira igual 300 mezu. Bai, aixa. Da gauz bat. Bai, da talde bat eta sekta bat. Eta kuadrille ere bai ez aldi beren. Eta gu, solazten txugun astokerik, eta dena azkenin. Bai, bizonte hori da ez. Bai, ni sartu nintzerik taldera, proposatu ziatelik, zura bai urte bat edo bi izan zen, esan ziaten, kontratua da, hilabetin behin, ensaio bat, eta urtin, Hiruzpalau kontzertu komarkatik ateri gabe. Komarkatik. Horren filosofia igual zatalde hori, ongi pasatu, ensaiatu, lasai, inongo, hori, pretensio ondiri gabe. Nahiko karrakina bilitxugu lehenago, gauzak ongi inak, nik uste, itxintxugula ongi hori bai, baina disfrutatu hori da. Eta hola, bai, hola gabitza, bai. Bisonterapia ere deitzen ginen pixko de koña, azkenin, sobre todo WhatsAppen, eneko kontatun WhatsAppen asuntoatik, azkenin, bakotxa bere penak eta bere alegriak ere bai, azkenin hor konpartitzen dire, errandutu mazala, kuadrilla bali mazen mazala, kuadrilla, talde, eta sekta, tenti pixka bat. Talde WhatsApp izaren diren, egunon dena. Hori da, goizero, goizko zazpitan, ernatu eta lehenengo gauza saludatu taldekidei, eta gero gozaldu, lana, eta hori dena. Oso nahan. Eta ze estilo esango zenukea itxezuela, haure galdera konprometik izaten da, baina igual zuen kasunez hainbeste. Hardcore, ez? Hardcore, nahiko klasikoa, ez? Baina, ikutu ditu dentik, metal... Denak heldu gara hora ez, denak heldu gara metaletik, rockatik, eta, hardcore ere bai, osea... Hardcoreakin azitu gara, eta denak elkartu ginenik, zein marduko, eta, venga, hardcore, eta... Aitzongi, gustora. Distortzioa jo eta, ez, gitarrak azkartu. Rural hardcore erratuta, dena. Osongi. Eta konposatzeko garaien nola konposatzen die Bisonten abestik? Bada norbait etxeko lan egiten dona, edo dena ensaio lokalen sortzen da, edo? Egia eran, azken aldin ja gutxi konposatu dugu, egia errateko, baina, leheno erramazala pandemiaren gelditzen genin, zaten zen plan gelditu, bi riff eta horrekin egiten nion kantu bat, bi riff eta letra bat, eta hori montatzen dugu komosea, eta hurrengo kantu bat. Zero komplikazio eta bultarikan ez dugu mate, azken oso simplea da dena. Hori da, abesti motza, simplea, letrak ere al grano, eta ez dago misteriorik eran. Talde batzu igual gehiago komplikatuko dire konposatzerako, baina gu desde luego ez. Eta zeren influentzik topatu jezke Bisonten diskoan abestitan? Bueno, denti pixkot ez. Bakotxean ondik torri den, ozentzun duen gaztetatik, horixe, dena. Gubera, hori S.A. eta Biohazard, eta, nengo talde hardcore. Potente. Mikrofonoa, joder. Eta lehenagotik ibi izatea beste talde batzutan, ez da? Ez da elkarrekin edo bakotxe bere kabuz, baina? Hori da, esken nik uste denak ere badugula hori, esperientzia eta denak jo dugu, ez? Bai, guk Josebak danik erruga ben jo ginen elkarrekin, dulu urte egunitz, baina, gero askain bat talde berak de etxo baitu 3, gaur egun, ez? En aktibo. Oan ja bi, baino ja, eta bai ni gero daman... Ni gero daman ibila naiz ere bai, eneko 4, zute... eta musu beltza, boletuzekin. Basuelak, Mikelek ere bai zutan, bai. Eta gaina denak metal mundua. Badugu virgen bat, dela Freison. Hori da, Freison, gazo, kantantea dela... Da mutural virgen. Kostatu zaio bat eitzia, hor. Zen, komentatu jugun talde guzti hauen fan numero 1 eta guain ja sortu dugun taldean da partaide. Bazun gara. Eta, influentzik esan ditu... Berak esan ditu batzuk, zuk esan dituzo beste batzuk? Nik eraman hon hor, gainera gauden Irungatikan, eneko egondu da eko lauen,
Ramontxo, bueno, eta Main ere bai kasu honetan, Ramontxo Daman eta Errugaben ere bai, ni Errugaben azkenin Donesten beti izan du da bizko metala eta hardcorean estena hori, bueno, estena, erratatik azalaitz, azken gera gu, baina, bueno, eta pixko, bueno, influentzia izan dire, bueno, berak erran ditunak hori, eta, baina, hemen izan da beti rollo hori, eta nireteko adibidez, Ekolau, pues izan da kiston influentzia, eta Seuskiri Ramontxo ondoko ere bai, azkenin gu mamatu dugu hauniz txikitatik hori, eta... Eta eszenataz, zesan dezakezu, azkenen ez dakit rural hardcoreak zenbateainoko zabalpena ukizaken, edo bueno, zenbat eszena toki dauzketzuen? Bueno, gaurko egunin, hostia, egon jotzen Irurtzungo batzukin, kontzertu batzuk, eta egia esateko eramiten dute Jesukriston ambiente hardcore. Osea, jotxugu kontzertua hardcore, de hardcore, jendia hostiak ematen, pim-pam, eta, pues, eszenatoki karrapatzia gaurko egunin jodido eta más jodido hemen. Osea, era zaila, igual ya tomazan Madrilera, Barcelona, Valencia, Sevilla, pues hor badire tokiak, eta jendia, dira kuadrilla de hardcoretas, eta vamos a darnos hasta esta. Eta kusi dugu hoiekin, hoiek baute rollo bat, gaztiak dire gainera, eta baute rollo hardcoreta, eta eszenatoki horiek mola. Bai, azkenen igual musika generala bai beraztu dela, ez? Demora aurrera doan einen ikusteu, bueno, gaur egun funtzionatzen dona zer den, igual duela 20 urte. Etzen hau? Noski, orduan ere duela 20 urte edo orduan ere somatzen genuen pixko bat, baina zen gehiago bai, igual bai. Orain, igual marginalagoa edo dirudik gero eta marginalagoa, baina gero ere ikusten duzu badela, india bada... Ez da lehengoa, guen dela 20 urteko jendia egaten dela kontzertutara, bueno, badago. Bai, Iruñin azken kontzertu eman genuen harritu egiten nintzen, bai. Bai, bazen dira. Gutxi die, baina daudenak onak die, ez? Espazioak edo... Bai, resistimos, batzuk, baina. Bai, lehenengore igual, pues... Ez dakit... Telebistan edo irratien edo gehiago haitzen zen musika... Potentegoa, promozionatzen zen gehiago, baina gero... Publiko atetikan zuzenekotan igual ez da horren mertzeko diferentziarik, neko bera grandu Ekolauekin habrán comido mierda a saco. Eta en cambio igual bai zegon
ez de moda, baina bai musika gogorrago batzuk erran duzun bezala bai zegoen, ez dakit. Zabaldugoa edo, bueno. Bai, kulturan barnego zegoela, ez, baina azken finin nik uste zela, ez dakit. Gero kontzertutan berdina, eta guan jotxugun kontzertu pixaretan, pues bueno, erramazala montatu da jaleillo, eta bastante sorpresa izan du da. Eta ze topatu dezakegu jaten manimaga Bisonten kontzertu batea? Oda, ze giro topatuko, abesalik zeiko di esaten... Bi tipo handi, aurrin oiuka, hori fijo. Eta ero, pues, hori, hardcore, kaina eta... Ambiente eta, bai, eta intzitatu jendiari ongi pasatzera, eta lehena, eta gu ongi pasatu, gu hautsi eta venga. Eta rollo gustatzen bat zaizu, nik uste musika dela sinplia baina ongi egina dago, eta aisa, hori, disfrutatzeko erreixa, errango dute, bai. Eta badau abestin motan bat edo zerbait gehiago funtzionatzen duna hardcore publikoan gan, ez dakit motelagoak, azkarragoak, kainerogoak... Igarran gure kontzertu zaten bastante apiñon, hasi eta bukatu eta ez dago betire bersioren bai jotzen dugu eta jotzen zen estexan kantu bat, eta jendia azten da koreatzen errexago, bertze kantu baino. Baina, ez dakit, guria da bastante sota kabaio horrei eta ohartu orduko pasa dire lau kantu eta ez dago. Eta bakarrekin oso buru astindu, ez? Lau kantaz. Buru astindu, edo gulkatu, edo jo ondokoa, edo... Ez dago koreatzeko kanturikan ere. Eta gehiengoa orduan zuen abestik di, ezta? Esen oso bersion bat sartzen zinuela eta hola? Bai, gehiengoa dire gure abesti, baina, bueno, bai, ez dakit, igual 5-6 bersio jo izan txugu ez kontzertu guzitan, baina batean bat, bertzeatien bi bersio, bai, beti gustantzegu sartzia bersioren bat hartin. Grabatua, de hecho, ditugu... Bai, hori da, grabature egin genuen bat, aurreko diskoan, eta, bueno, guain pixko grabatzen ari garenan bertze bersioa sartuko dugu, eta zuzenekotan jotugu, bai, hori anestesiana errandutena, eta hemen inguruko dirua, nola da, talde hori? Rigor Mortis, Erizondoko talde baten, garai bateko talde baten bersioa, eta horrelako Eko Lauen bersioa jotzen genuen ere bai, eta Eta talde esango zintuko badaukela bereizgarri bat, ezberdintasun bat, igual beste taldetan topatu ez diteken zerbait, izan jeke musikala, o letratan, edo jarreran, edo? Jarrera, bai, bueno, ez da, abeslarik nik errango nuke dela pixkote bereizgarrina. Karisma dutelako beraiek, ja, eta gero, letra zuzenak eta, bai, humorea bada, sexua dentik, letrak dira. Ironiare bai, ez? Aiotenagatik. Denuntziare bai, eta, bueno, bada, dentik. Eta gero, bertzea abeslarik barrena abesten dura, du gutural, baina ez da gindola zaten den. Arnastu edo la zerbait, ez? Barrurantzola eta, interesgarria da, bai. Bertze puntxu bat pixkot... Bi txerritxo jugula kantatzen, bi tipo handi errandu bezala. Eta, azkenen zenbat urte emazkitzuela esan duzue? 4 urte, 3 urte? 2008-etik. 2008, 4 urte. Eta 4 urteotan topatu zuen zailtasunik, ez dakit, kontzertu lotzea behide, ensaiatzeko espazio... Lotzeko beti gaizki. Gure partetik. Ditzen digute eta hola, karo, bakotxa bizigaren toki batin eta gelditzeko, eta gauzak ez da raxa. Orduan, pues... Aldugunik jotzen dugu, urtian matematiko 3 bolo, 4 bolo, pues... Bai, eske hori da, zaila da, suertatu zaigu ez da leku baten jo nahi izan, proposatu data bat, ezin dugu bertze bat. Azkenik, da gure filosofia zegatik, olako taldeak ez dute aguantatzen. Osea, gu badugu garbi hori, hau sortu zen, aldugunikan ensaiatzeko eta aldugunikan kontzertua jotzeko. Osea, zenbat talde dire, ez dute aguantatuko hori, paso. Osea, no ensaiamos, no tocamos, en por culo. Pues gure filosofia zantzu da beti hori, eta horregatik ez du gutzi, noski? Eta hemendik aurrea ze proiektu dauzketzu eskuarten, baduzu zerbait? Bueno, guantxa zigera grabatzen, 5-6 kantu
Uste bizonte, bost dozei. Epetik, eta gainera dire, pues, aurreko diskoko 4 deskarte, kantu berri bat egina, bersio bat, osea, hola, ez da, pixkot, bizonten filosofia, ez? Eta nola, ja, bagenun denbora, ez genuen zuzenin jotz ez da gitzen, eta venga, grabatu hor dugu baduguna, eta toma posako, eta justo oain hasi gara, hemen grabatzen dugu, eta lehendin bateria grabatu genitun, eta, bueno, lehendikan gutxira ja grabatuko dugu EP hori, eta ikusiko dugu. Pero atetzen ma kontzertun bat, eta posible balima dugu joko dugu, eta posible dugu ensaiatuko dugu, bukatuko dugu grabatzez. Bai, hori da. Grabaketak ere bai, eta nasketak edan egiten ditugu, eta orduan jartzen dugu pazientzia unitzekin. Hasi ginen aste santun, baina bukatzen aldugu mendigan jaute atera edo mendigan urte batera, eta hori. Dena da etxekoa, ez, Bizonten, Bai, ikusten ez. dena etxekoa. Badugu suertea ere bai, hori, Marinera, Madriden bizi da, baina, bueno, hori nasketak egiteko eta masterizazioa eta sogona da, eta, bueno, de hecho, hasieran etzen taldeko partaide bat, baina, bueno, hasieran garatu genitun 4 kantu, aurreko disko baino lehen, eta nasiz ditun, eta ero diskokin hasi ginen likan, ja erantzun, jode, zei dutzen zuen, pues, kontzertu mati jotzen badut, eta Marinen, alduzun guztitan joko duzu, eta jazta, zera gure parte bara, hasi zen pixkot gure, pues hori, nasketa gile bazala, baina, bueno, ja. Eta, bueno, jo ditu kontzertu gehiago ensaioak baina. Bai, hori da. 3 kontzertu, ez? Bai. Eta ensaio bat. Bai. Adelante. Bueno, pues... orduan ez dago etorkizunikan, lo que venga. Bueno, diskoa daukizu horrezko arten, ez? Ja, badela nahiko lan. Grabatu, eta gero, pues, bueno, atetzen nien kontzertuk, eta bestela hasiko era, betzezrai grabatzen, edo... Baina lehena bat egin un diskoare bai, osea, grabatu ginen, baina bakarrik fisikoa egin nun guretzat, eta gure lagunentzat, eta kolaborazioak egin zituenentzat. Eta listo. Osea, igual torretara, yo quiero, ez dago. Osea, guretzat, lagunentzat, eta bale. Eta goi grabatzen badu ginen dugu, pues gauz gara. Bai, patzen da Spotifyen, eta listo, nahi duenak gaitzen aldu hor. Bai, ja gaur egun zabalpena. Ez du zentzurik ere, bueno, ez du salmenta handirik espero, baina. Baina, ez disko saltzen nire gaur egun bizkot kontzertutan, eta hola, eta gu bihotzen jogurtin 2 kontzertu, eta orduan ez du aspiraziorik saltzeko ere, pues orduan. Baina, bueno, merkatetzen zaigu guk egiten dugulako, eta orduan palante. Ni botako izan bukatzeko, Bizontek badauken ametsik. Tipo, Bizontek berak ez dakit non jotzea, edo, ez dakit, 6 urte asko, edo, zen izan liteke Bizonten ametsa. Ametsa hola jotzeko nonbait edo ez, hola ambizio hola handirik ez. Ametsa izan da, seguro 5 ginula jo gainera. Ametsa izan oportunidadea betetzeko eta 5 genuen agenda asuntoan gatik. Elkarrekin jarraitxu eta hori da, segitu hola eta listo. Ja, hori da nahi genuna, segin saiatzen. Aurreko diskoan, por ejemplo, bueno, anekdota da, baina, bueno, gu izan nuera hitz fan terroristas taldena, eta erran genuen, jode, ezaguten nuen Resurrection batien, ezaguten nuen terroristaseko kantante, eta erran genuen, jode, grabatzen duen zerbait, deitu harri dugu grabatzeko iteko kolaborazioa. Eta izan zen como loko engaina lortu behar dugu, eta bueno, kantatu zuen tipu, gure kantu batin. Boletu izan zen Asturiasera. Castro Urdialasera joan nintzen, han bera bazun, bueno, hango tipatzu bazuten lokal batin grabatu genuen, eta zen, etzen ametsa, baina, bueno, zen ilusio txiki bat, eta eta nun bai jo, bai, tokia honitz eta baina, errandutena, seguraskire 5 genuen, osea, hogei ez izan ametsikan. Hola segitu eta listo. Geldia bakoitzak ametsa eta listo. Ba, hola xe, niregatik, hola xe, nahi behuztu esan zerratxe bukatzeko, zerratxe geldituen hola esan gabe, ez dakit letrako nahi zerratxe esan? Saluduak, pues, Baton, dagoela Madrilen, Freison, dagoela siesta egiten orain, ez du nahi torri, eta Pantojori, egonen dela Tolosan. Felixe. Eskerrik asko hiri eta... Eskerrik asko ziri eta... Oida. Eskerrik asko zueri. 2028. Osoki egurre aztek. Osola.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.